Tira, eta orain taloa eta txorizoa, San Antonio eguna da gaur, egun handia Urkiolako santutegian, egun osoan festagirua izan da nagusi, eta ohiturari jarraituz jende asko joan da, mutil edo neskalagun bila. Goizeko 9:00 hasita, ez da jaigirorik falta izan Urkiolan. Goizean, arratsaldean baino gehiago, baina Euskal Herri osotik jende ugari gerturatu da. Gehienak San Antonioren omenezko meza entzun eta egun pasa ederra egitera. Aite San Antonio kantu bitu gute, venga. Hori da kantari gonena, tori xatona. Urkiolara joan zapatak urrutu, Urkiolara joan zapatak urrutu, aite San Antonio Morena barriekin goitu, aite San Antonio Morena barriekin goitu. Asko egiten dutik San Antoniori, egun batean joa Morena bestean etorri, egun batean joa Morena bestean etorri. Izan da zer erosi eta zer ikusi, baina dudari barik arrakasta gehien mutil edo neskalaguna bilatzen laguntzen duen harria izan da. Da emonotxen 12 buelta, da gizona barriz edeku. Gizona politxetopu. Bizu eskatu? Azkena. Eskatu osasune. Ez dugu behar nobi hori, kastegorik ez dugu behar da. Kontua kontu, datorren urtera arte itxaron behar, San Antonio hori eskatutakoa ia betetzen den.